gaur bildu gea hemen HT zundaketak stop koordinazioak deituta, baita ere Iza, Lautada, Goierri eta Sakanako hainbat eragile eta norbanakoen babesarekin HT-ari ezezkoa, esateko, irmoki. Azken aldian komunikabideetan iruditzen zaigu eztabaida ez dagoela batera ongi enfokatua. Ez da guretzako gaia, ez da HT-a nondik, ez da noiz egingo dan, baizik eta HT-a egin behar ote dan. Eta, noski guk argi daukagu, proiektu hau bertan bera utzi behar dela, eta horregatik elkartu hemen. Nereak esan bezala, abiadura handiko trena zauri sakona da lurraldean, oinarrizko plataforma ezarri duten lekuetara joatea besterik ez dago eragiten duen kaltea ikusteko, eta irakurri den moduan eragiten dituen edo ekartzen dituen kalteak askotarikoak dira. Ezin dugu aipatu gabe utzi aste honetan Atxondon heriotzeraino eramandako langilea aurretik salatu bezala HT-ari berez loturik dauden muturreko lan baldintzetan eta lana antolatzeko moduagatik. Eta guk dakigula Euskal Herrian hildako 13. langilea da. Bestetik denok gara kaltetuak, herritar guztiak eta ingurune guztia. Eta hau ezkutatzeaz gain, inpusatu nahi dute entzun gabe herritarren eta herri txikien bereziki landa eremuko udalen iritzia. Orduan, iruditzen zaiguna zundaketa arkeologiko eta geologikoak egin ordez, egin beharko liratekena dela herrietako herritarren iritzia sondeatu. Kideek esan duten bezala, hemen elkartu gara gaur, gure ahotsa entzunarazteko eta gure aldarria. Eta ez da kasualitatea, Altsasuko udaletxean egin izana elkarretaratzea hau, ez? Egia esan, hori, Sakana mailan hause baita egitasmo hau aktiboki sustengatu duen udala, ez? Eta, esan ere, zundaketen aurka lanean jarraituko dugula, izan Sakanan edo izan Goierrin eta Arabako Lautadan. Uste baitugu zundaketak direla HT-aren obren izatezko hasiera, ez? Eta guk proiektu osoa bere osotasunean gaitzesten dugu. Izanagatik erabat suntsitzailea eta ilegitimoa, ez? Bidegabea. Eta gainera, oraindik garaiz gabiltza, ze oraindik HT-a gauzatzeko eta errealitate bat izateko asko falta da, ez? Obrei asko falta zaie. Gainera, loturak, ez? Bai penintsularako lotura eta bai Europarako lotura oraindik ez daude ziurtaturik, ez? Eta behin egingo balitz ere, arazo larriak ekarriko lizkiguke, edo lizkioke bai ingurumenari, bai gizarteari, aipatzeko adibidez bakarrik mantenimenduarekin, ez? Alde batetik, ez, edo lehendabizi eskatzen diogu herriari mobilizatzeko, ez? Orain da momentua mobilizatzeko. Bestetik ere udal eta kontzejuei eskatzen diegu proiektu honekin ez kooperatzeko, ez laguntzeko, alderdiei erantzunkizunez jokatzeko eta gobernuei obrak paralizatzeko eta kaltetutako lurrak berreskuratzeko. Stop zundaketak eta HT-rik ez.